Kaixo, gaur egingo dugu hirukatuen antzerkia, espero dugu gustatzea. Kaixo, ni Leire naiz eta antzerki honetan kontalari eta katu bat izango naiz. Kaixo, ni Javi naiz eta antzerki honetan katu ama eta txakurra izango naiz. Kaixo, nik Erika naiz eta antzerki honetan katu bat izango naiz. Kaixo, nik Julen naiz eta antzerki honetan katu bat izango naiz. Behin batean hirukatu eta ama bat etxe batean bizi ziren. Eta amak esan zuen. Umetxo, etorri! Guan jantokira eta karri janaria. Bai, ama! Agur! Eta hirukatuak jantokira joan ziren. Bidean, koko txakur txururu txakurrarekin topo egin zuten. Nola zara? Ni koko txakur txururu naiz, eta janari bila nator. Jateko prest egonean, korrika jantokira joan ziren hirukatuak. Eta jantokitik ateratzen zeudenean, berriro koko txakur txurururekin topo egin zuten. Txakurra berriro hemen dago. Ez gaitu ikusten! Eta etxera korrika joan ziren, baina arrautzak erori zitzaizkien. Hemendik daude, arrautzak hemen daude. Etxera iritsi ziren arrautzi gabe eta amari esan zien. Ama! Erori zizkiok arrautzak, koko txakur txururu lapurtu nahi. Eta orduan nola egingo dut bizkotxoa? Esnearekin. Bai, guazen probatzera. Lehenengo irina. Bai, orain, mugitu behar da. Esnea. Mantekilla. Ya está, egin dago, sartuko du labera. Atetik atera zen usaina eta orduan koko txakur txururu miraien etxera hurbildu zen. Tok! Nora! Koko txakur txururu naiz, ireki atea. Ez, zela jango dituzu. Ez bakarrik zuekin jolastu nahi nuen. Abale. Kaixo, nun dago bizkotxoa? Eta antzerkia bukatu da.